Bueno, hane aspaldin zebilen bertso musikatutan kantau naizula eta azkenen aurten animau da. Shakirakin animaua neska. Nani berriz aurten serio osakon kantau barnula, baina antza nerea bezala, nerea bezala eta 30 urte bete arte, hondikan falta zaizkit urte. Enaiz pitu bezain gaztea, baina, bueno, hortxe, erdi den. Hori, kantauko deu Shakira doinukin urretxuarra izatek dauzken alde honako txarrak igual, gehiago. Jende, esateitu jangurenek, esateko jendei pixka barrua sartzeko. Aurreago jendea eta kabitzen da. Bueno, esan ez gehala Shakira, baina saiauko gehala Shakira. Veia martxatik galduta zapatuko poteoa uaiztea oitura zumarrako txusmarekin aserretzean guztura udara pasak arrozak egiten asteburu panteroiera egiten dena pasatzen zaigula baten urretxu arron izatea zaitagona urretxu gure atzoan hainbat momentu gogoan ez da honek esio por ti me he convertido baina horren azkauta baiotan honek hauta zumarra gara goaz ambiente horrega dauta Eta mozor galanta zeinen planta Baio eta galakete zunaiago Temporetako paisanon lehenago Robotakako alkate gaia Oso marila zadarria